laino arteko bidaia, lurralde magiko batera. Jingle, jingle, jingle herri, hauxe da jingle herri, zatoz ere ikustera, gurekin batera. Jingle, jingle, jingle herri, horra hemen jingle herri, beti alai, beti pozik, hemen zaudenetik. Jingle, jingle, jingle herri, gozatu jingle herri, txitsi, jingle herri, bat gehiago zara. Jingle Kids. Kirola, trabanen lagunik onena. Kili, kili. Kendo, utzi. Isildu. Oh. Galanta, dotorea, ikusgarria alde guztietatik. Ea, zer egin behar dut gaur? Belarra pintatu, Grace ikaratu, etxea eraberritu, Pantxoren dieta. Ernesteko egunkaria! Gai! Jingle egunkaria, Kirola Izaki Iletsuen lagunik onena. Hau ideia ona da. Kirola, Iletsuen lagunik onena, oraintxe hasiko naiz. Janti eta kola! Orain arteko izan da, zein da hitza, aspergarria, gogotsuago aritu behar dut. Zaldira horiek. Korrika egiteko oinetakoak, badakit, korrika egingo dut, bai hori da. Bat. Mariani, kirola egitearen abantailak azaldu behar dizkiot. Lagunon batek hori egin behar du. Egunon, Marian. Egunon, Traban. Edo, arratsaldea. Niretzat arratsaldea, bazkaldu ondoren hasten da. Ondotako hartu nahi duzuna. Zertatik ari zara, korrika? Orain kirola egiten dudalako, zeuk ere egin bertzen nuke. Ez hasi bazterrak nasten. Jaitsi hortik! Utzi hori! Esan dizut, kirola egiten hasi naiz eta zuk ere egin bertzen nuke. Mila esker, Traban. Zergatik etzoaz, joan nahi zenuen tokira, hemendik urrun. Ez daukazu urdai azpikorik? Nola? Barkatu, opilak gozoagoak dira urdai azpikoarekin. Neuk hartuko du. Ezigo nire maira! Opil zaparra da. Zoaz hemendik! Gaztainak! Lertu egingo dira, neuk babestuko zaitut. Hori da, oso kolpea da. Larri bilikara. Badaukazu edateko zerbait, zukua, freskagarria. Badirudi nire kirola, aurkitu dudala. Eskerrak neuk babestu dudan, bestela batek jakin. Zertan ari zara hemen? Kaixo, Pantxo, garrantzizko zerekin batera nator. Bai, kaixo. Zu aur prodigioa zara? Bueno, bai. Esan, korrika egitea ona da guretzat? Bai, oso ona. Kirolak sendotu egiten gaitu. Begira, hemen azaltzen da. Non daude izarra? Zeruan! Kirola, osasungarria da. Zuk zergatik ez duzu egiten? Gozokiak? Gogoa lantzen dudalakonik. Hori ere garrantzitsua da. Beti aurkitzen dituzu gozokiak! Beti eskotatzen dituzuta. Liburuak! Literatura! Hiztegia! Kimika! Fisika! Biologia! Ipurdia! Traban ikara da! Trigonometria! Hori da! Eutxi norbaitek, erori egingo nahi!
naiz! Enanoa! Ospa! Bai, nahi duzunez. Liburu hauekin ere, egin daiteke kirola. Bat bi. Ez du inoiz ikasiko gozokiak eskutatzen. Bat bi. Putza. Bat bi. Batator! Kaixo, Nikola. Gauza interesgarriren bat? Kaixo. Oh, begira zenbat gauza denak ikusgarriak. Zer da hori? Hori, ez da ezer. Ez da ezer. Ez dela ezer, ea, utz ikusten. Ez traban, zua zementik. Ez. Oso prototipo garrantzitsua da. Modelo molekularra. Mesedez. Ondo da, baina ez duzu ezer ukitu behar. Ez, hitz ematen dizut. Ikusgarria. Honek dena aldatuko du. Gingelerri berria eta hobea. Inoiz izan den diseinurik ergonomikoena. Erraz muntatzekoa. Luzaro irauteko pentsatua. Eta batez ere egitura integratu. Ez, mesedez. Arazo hau oraintxe konponduko du! Ez jaurti hori! Betiko! Egin korrika! Honena da estres arintzeko! Nire asmakaria erabiltzeko. Beste modu bat. Antzerki bikaina izango da. Printzia eta printzesa. Ez da, fin? Lastima arriskuan dagoen dama xarmantik ez izatea. Badaukazu erroli korrikalari batentzat? Norentzat? Bai, badakit! Zaldunaz karra izango naiz protagonista! Kolore horrek ez dizu bat ere ondo ematen. Ez, neuk erakutsiko dizut, ikusiko duzu nola egin behar den. Izan, ala ez Traban, izan! izan! Hau ondamendia kontuz! Lagundu! Gogotsu egia Neu salbatuko zaitut, eta zu! Salbatu zeuk, nik joan egin behar du! Antzerki askoz interesgarriagoa da honela. Jaitsi mendik, mesedez! Banoa! Gracie! Hartu zaitut! Bai! Badaukagu arriskuan dagoen dama xarmanta. Kaina! Bai, badaukagu. Katalin! Zer, Ez duzu korrika egin nahi? ez daukat astirik txorakerietarako. Baina kirolaren garrantzia aipatu duzu egunkarian. Bai, neu izan naiz artikulu bat behar nuen eta, bueno, kirolaz idaztea pentsatu dut. Lur jota utzi nauzu, nik zugan sinetxi dut. Orain zer, den alferrik, entrenamendu gogorra, izerdiak, iarretako mina, oinetako babak. Ez duzu lertu. Kirola garrantzitsua da, baina nik ez daukat astirik. Idatzi egin behar dut etengabe. Inuzente galanta naiz, wow! Ez ukitu ez zer hor barruan! Zer naiz, egunkaria kutsa, zer naiz! Txori malo maldar hori, begira zer egin duzun! Mesedez! Ez, nire rotatiba maitea ez! Ez kezkatu! Grabatzen ari naiz! Joan astiro, bestela ezingo zaitutan batera! Gorde pastel zati bat! Ez jarraitu niri! El lugar. Barkatu amaitu da kirolan niretzat hitz ematen dizuet, kirol gehiagorik ez. Zer diozu, kirola mundiala da. Bai. Oso atsegina eta oso noblea. Eta batez ere artistikoa.
Benetan? Naiz eta beti dagoen min hartzeko arriskua. Nien pozik, prototipoa zeharo ondatu dit. Oh, tira. Trabanek erakutsi digu kirola jostagarria dela. Hala da, hori egin dut. Lagunak, Traban gure entrenatzailea izan daitekela uste dut. Pantxo adizkide arrazoi duzu. Kirol berria asmatu dut gainera. Bai, zer da? Zuek trebatzen ibili naizenean...